Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Ongi etorri denoi Menda bikoitza podcastera. Hemen Garbiñelarrearen podcasta dio, baina Eneritz Arzailusen laguntzari gabe ezin da egin. Kaixo, Eneritz? Kaixo Garbiñe eta kaixo entzule guztiei ere, norbait hor bada. Bai, izango duen, ongi etorriak. Bueno, gaurko saioa udazkeneko saio bat izango duen, azeri bustanari hitzein nahi niken, udazkenean hortxe eskura daukagun sendabelarra delako, eta justu udazkenean behar dugulako gehien, orduan bai landareai buruz aritu, baina gero erabileretan sakondu nahiko niken baita ere, oso ongi etorriko zaigulako landare honi buruz pixkat gehiago jakitea. Tartean, landaren inguruko albiste arraro berezi xamar bat komentatu nahi niken jokua emango digulako gai honek. Izan ere, herbariotatik berpiztu nahi dituztelako hainbat landare, eta gai honi bitxia duen Schrödingeren landareak deitu die, eta Schrödingeren landareak zein diren zergatik horren inguruan aritu nahi koniken gaurko saioan. Oso ondo, esan dugun bezala bigarren denboraldi bati hasiera ematen ari gaitun gaur, iaz egin genizkinan saio batzuk, eta iazko eskema bera jarraituko dinagu, ez? 2 astelenean behin, argia.eusen eta bizibaratzea.eusen, Garbiñelarrea, ahots nagusi, eta Eneritz mikrofono dun teknikari, etzakinat honi izen bat asmatu behar diogun, luze xamarra geratzen duen? Bai, baina hoik 2 eta 3 lan iten dituen Eneritz teknikaria ez, geho ahotsa ere bai, ez hau kristalatzera kondenatua, orduan, niretzat parez pareko lankidea aiz, eta, saioa bi ona dela esango dinat. Oso ondo, eskertzen dinat. Eta, saioaren bukaeran esate genuen aurreratuko dinagu, eta aurretik gurekin harremanetan jarri nahi duenak, gai bat proposatu nahi digunak, ekarpen bat egin nahi digunak, edo piropo bat bota nahi digunak. Baitare, eta erratak zuzendu, akaso ingo ditugulako. Aukeran piropoak igual... Baitare. Hobeto. Aholore, omen duen. Aholorea, politiago duen, aholore bat. Aholoreak bota nahi izkigunak, idatzi Menda bikoitza abildua argia.eus elbidera, eta kontuan izango ditugu zuen ekarpenak. Nik hauxe esan nahi ninan, hemendik aurrera irea dunitza, Garbiñe, etzakina zein den aste honetako sendabelarra. Sendabelarra azeri buztan aukeratu dinat, aurreko denboraldian ere udazkenean berari buruz hitz egin genian, baina nahasian, ez? Beste hainbat formularekin batera, eta iritze zaian badirela landare batzuk sakon hitze luze eta sakon aritzeko modukoak, ez? Eta haudun bat, nik azeri buztan esaten zionat, kisetuma arbense, euskara batuan erabilera hori dun zabaldua azeri buztanarena, baina, azeri isatsa ere esaten zaion, luki buztana ere bai, lukiek ze iradokitzein horrek. Saio hasi aurretik egin didan galdera hau, ensaiatu dinagu, eta niri izango dina, mungiako musika talde bat, hola, bote prontoan esaten dena, hori etortzen zaidan burura. Ondo, mendebaldean lukia azeria dun, eta asko kestine jakingo lukiek entzun da, hori azeriak direla. Bizkaitarrez? Bizkaieraz, bai. Lukia azeria dun. Eta gero, baita ere, estainu belarra esan izan zaion, estainua eta bestelako hainbat metal garbitzeko erabili izan delako. Eta hau justu baita mendebaldean, izan itzaldian emateakoan behin artean esan zidenan, zartagiei eta lapikoei ipurdia, azpiko aldea garbitzeko erabili izan dela, sendabelarra hau, lehortu ondoren, zakarra du, lakarra, eta ongi garbitzen ditula eta dizdira majoa atera, etxeko sukaldeko ontzilei, ontziteria garbitzeko, estainu belarra.
Ez dun ideia txarra, ez Bai. egia dun nire zartagiak nahiko beltzak dauden Beltza, azpintik. bai, probatuko Agian dinagu. probatu beharko dinagu. Badun beste erabilera bitxi bat, gaur egunean zezkanagu bai produktu kimikoak eta bestelako igurtzitzeko bestelako trasteak, ez belakiak eta olakoak, baina bueno, hau erabili izan duen, garbitzeko. Bueno, azeri buztana dun prehistoriatik fosiletan ikusten duen, duela 2 milioi urte egon ziren zuaitz familia baten oinordeko, ez? Ez duen zuaitza inolare, txikiagoa duen. Esan baita ere, azeri buztan ezberdinak dauzkagula, gaur batekin arituko gaitun, baina baditun barietate batzuk bat 70, bat 80, hau da, norberan altuera ardezaketenak. Zuaitzak ditun? Berez, zuaitzen familiakoak izandakoak, baina evoluzioa zari gaitun, dasko esate dine gure lur planetaren memoria biziaren eredu bat dala, ez? Nolatan bizirik jarraitzen duen duela 2 milioi urte egondan landare familiako elementu honek, ez? Eta nik uste dinat, oraindik ere klima aldaketa izango dinagu izpide, saioetan askotan, baina niretza den adibide bat nola jundan egokitzen planetaren evoluzioan eta bueno, egokitzeko gaitasun hortan, din bere indar puntuetako bat, Bueno, landare hau dun mineraletan izugarria beratxa. Eta udazkena, bete-betean daukagula netzat gai garrantzitsuenetakoa hau du. Nik behin da berriro azeri guztanaren minerale buruz hitz egiten dinat. Hau da, zerrendatu ez dizkinat kopuruz eta ingo oso teknikoa du, baina honek kaltzio din, silizioa, potasioa, magnesioa. Bueno, ze ikusten dina, landare gutxik iten dine, honek iten duna, bi gauza ezberdin eta are gehiago antagoniko aldi berean egiteko gai delako. Hau da, mineral zaharrak eta erabiltzen ez ditugunak eta gorputzen pilatutako, mineralen inguruan pilatutako hainbat toksina, likido atxikipena ekartzeutena gorputzean. Hori duna adibidez goizean horpegia puztuta jeikitzea, o behatza puztuta, hanketan beti hola galtzerdian marka nabarmen, puztutasun joera hori tratatzen din oso ondo, baina aldi berian minerala eman iten zion gorputzari. Orduan, kendu bezala emateko gaidun. Eta ematen duen hortan, mineral horiek guk behar dizkinagu orden hontan, urrenkera hontan, ezurduran, gure eskeletuan, eta ezurdura handia duen, ahoa hortzak barne, atzazaletan, eta hilean. Orduan ikusten duen, gorputza elikatu egiten dula, eta noski ez duen elikagaia, ez duen nola jangarria, ez duen atsegina ere jateko, baina infusiotan egiten dula lan hori. Eta niretzat ederra duen, kendu ahala eman dezaken landare bat horrela lan hortan ikustea. Gero sartuko ez gomendioak ematen, azeri guztanarekin infusioa nola egin, edo nola hartu, edo zehatzago ez da? Bai. Gauza duen, depuratzaile eta mineralizatzaile aldi berean izate hori, badela gertutik behatu beharreko gauz bat, ez? Hau da, esaten duen, hemen ere gauza askokin bezala tamaina dela kontua, gehiegi hartu ezkero, askok beldurra ziene, gehiegi depuratu dezakela. Hemen kontua den potasio asko duten, edo potasiotan aberatsa diren landarei gertatzen zaienez, potasioak tensioa jaitsi erazten din, eta diuresia handi bat provokatu orduan, askori egarria sortzen ziene, eta ez dine urik edaten. Orduan, azeri guztana hartzen den bolada hortan, ur gehiago edan behar dun. Hau da, hidratazioa garrantzitsua dun. Eta askok hor utxe egiten dine, eta nekea handian abaritu deshidratazioa dutelako, eta ez ditun konturatzen hori azeri guztana dala horren eragile. Eta gero, tensio baxua dugun ontzat, kontu zibile barrako duen, oraindik gehiago jeitsi dezakelako, ez? Orduan, hau gai delikatua duen, nekea, bi elementuiek nekea ekartze dutelako. Agian ez jakin baten galdera, baina etzakinat asunak antzeko efektua, edo antzeko garbiketak egiteko ote den. Bira, asuna duen beste landare antagoniko bat, hau da, funtzio antagonikoa hobeto esan da, garbitu depuratu ala eta mineral zaharrak eta likido atxikipena sortarazte duten elementu horiek kanporatzeaz gain, eman egiten dizkin. Honek adibidez silizioa din asko eta guk artikulazioetako giltzaduratako behar dinagu silizio hori jende asko edaten din silizioa, ez? Silizio edangarria, eskia egiten duen jendeak, ez? Belaunak zaintzeko, edo eskalatzaileek, silizioari garrantzia eman, edo hilea erortzen ari zait eta silizioa hartuko dut. Bueno, silizio edangarri hori, azeri guztan infusioa dun. Azeri guztan infusioa, baina hainbat mineral kendu egin zaizkionak, hain justu esaten nahi zen, diuresi gehiagizko hau ez gertatzeko, eta bar. Tasunakin berdinen eritz, ondo ekarria hori, landarea baita ere badalako asuna, funtzio antagonikoa egiteko gai, gero eman ingo ditulako mineral asko batez ere kaltzioa. Orduan,
Bueno, bazion jendia biak batu izan dituna, nik horren erabilera jaso izan dizkinat, biak batuta erabiltzea infusioan, baina hori oso epe motzean inbeharreko zerbait dun. Eta horiek hartzerakoan komenidun zerbait berezia jatea edo ura eratea. Ura, bai, hidratazioa. Hain zuzen pentsatu behar dinagu garbitzaileak eta araztaileak dienak, ez? Eta ikusten baldin badugu, bai larruazela, bai iraitz aparatua, honek egiten duen alako garbiketa sakon hori, askotan batzeon jendea haua lehorra nabaitzen duna. Eta haua lehorra badukan eta kafea edaten badun edo garagardoa edo alkola, hori are deshidratatzaileagoa dun, edo gatza dun elikagaiekin edo gaz desente ipini, karo, horrek deshidratazioaren favoretan egingo din, ez? Eta netzat bereziki azpimarrein berdin urgeiago edan epe hortan, besterik ez din. Gero sartuko gaitun gomendioetan, eta zehatzago... Gauza du niretza silizioa beraztasuna dela interesgarria, azkazalak indartzeko, ilea indartzeko, eta udazkena badela garai bat, sasoia, ostoak beherantz doazen bezala, ere gure ostajea galtzen nahi garela. Eta gure egiturak ditu nezurdura eta atzazalak, eta maila horiek zaindu beharrekoak. Gero komentatuko dinago, baina udazkenean lehen komentatu dina, nola ilea nabarmen txepeltzen den, erortzeaz gain, nik txepelago eta hoi baino zikinago, grasatxoago nabaritzen dinat, eta aurten bereziki udazkenak asko nabaritu dinat hilean, nire ostajean. Bai. Udazkena eta udaberria baditun, transizio urtaroak deitzen zaienak, ez, gorputzean alako mugimendu edo, eragozpenak esango niken, eta zenbait gaitzetan txarraldiak ere, ez? Bat gaitzen agerraldiako berpizte aldiak izate ditun garai hauetan. Orduan, niretzat hor beharrezkoa dun, hotz egiten hasi aurretik, adibidez, orain garai aldakorra dun, aurreneko katarroak eta repatze dizkin hau, ez? Baina ez gaitun jabetzen gorputzen likidoa txikipena edukitzeak ze ondorio txar dituen, ez? Eta udaran ere ez dun batea atsegina hori, antura izateko joera baldin badago, antura hori adibidez hilekoaren aurretik asko antura handiagoa dun, antura gorputzen baldin dago inflamazio hori askotan buruko minakera egiteko gai dun, edo kirolean ez din zertan lesioa izan, baina bai gainkarga bat baldin badago, baina azpitik, gaur egunean hitz egiten duen gradu baxuko edo isila den antura batetaz, ez? Eta, gradu baxuko edo isila denean, bizikalidadeak kenduko din, baina zerbait dagoenean, eta artikulazio bat, giltzaura batean, baldin badaukagu, behartua ez, edo zaintiratua, hortea segulako antura etortzen duen. Eta niretzat aurretik egitea lan hauek, eta likidoa txikipenak behar bezala tratatu, eta, negu sarrera batean, hotz egiten hasten duenean, irudikatu zen gorputz batean barruan ura geldik ez, eta hotz egiten din. Orduan, hotzaren bizipena askoz txarragoa dun, eta giltzurrunentzat ere askori esaten zienat gerrialdea, ez? Batzuk badine beti gerria babestu behar hori. Hala dun, hotzak gehiago erasotzen din, ez? Alakoetan. Orduan, udazkena dun garaia eta ez negua hauek egiteko. Eta, beherantz doazen ez, hileak ere 3 hilabeteko zikloa omen din. Berriz, birsortzeko orduan, niretzat, hartualdi motxak egin, eta hilea indartzeko, zeukanago baliabide bat hemen. Oso ondo, eskerrik asko, esan dugu bezala gero sartuko gara, ni alare gelditu naun sarreran esan duen gaur filosofatu egin behar dugula, eta gogorrekin gelditu naun, itzakineak zertaz filosofatu behar dinagu Schrödingerren landare hauek. Itzaldiak. Bai. Albistea duen netzat bitxilla, hainbat herbariotatik proiektu bat zegoen, ez? Eta hauden, Espainian goi mailako investigazio zentru bat zion. Beak parte hartu digin, baina ditun, 60 munduan zehar, zabalduta duen 60 herbarioetako adituak, ez? Eta berez abian martxan ipini duena Italiako unibertsitate badun, hango proiektu badun. Beraiek lan egin nahi dine gaur egun munduan galtzen ari diren espezien inguruan. Eta hau ere ez duen gaizki pentsatutako zerbait ikusten dugulako azken urteetan, ez? Zenbat espezie galtzen ari diren. Eta batzuk ikusten dinagu erabat galduko direla betirako. Esaten hemen datuak nahiko dizkin, entzulen bat baino gehiago, orduan kuantifikatzea ziagon azken 250 urteetan 600 espezie galdu direla. Eta 600 espezie galdu ditun gizakiak bere jarduerakin egiten duen inpaktuagatik. Orduan,
espezie vegetalen 40% zeagon galtzeko arriskuen. Hori sekulako datua, ikaragarri datu altua dun. Hor ez ditun bereizten zein dien sendabelarrak zein ez, baina portzentai haundi batean sendabelarrak ere ikusten dizkinago daudela. Orduan, bauden proiektu bat herbario hauek jardin botanikoetan, museoetan, unibertsitateetan, ikerketa zentruetan egoten ditun, orduan, egin dine alako, neurketa bat zer den berpistea merezi duena, ez? Orduan, hilda dagoena, oiden, berpiztu. Bai. Osea, pixkat... Fortea duna bola itzeitea, Landareta zaigaitun. Bai. Bazpare, mugatuko gineu landareta zaigarela. Urrutiago ez joan, hau entzuten nahi dena, Gu joan gaitun, Bai, aurretik, baina hau ez dinagu on air gaudenean egingo. Oiden. Gauza den, hauek ez diela hazi bankuak. Eta diela museotako elementu bat, ez? Ze gertatzen den, gizakia bere jarduerakin suntxitu baldin badizkin eta asko galtzorien ipini eta beste batzuk erabat galdu ez, estintzioan gaudela. Orduan, halako soluzio potentzial bat aurkitu nahi dela. Ta nik ez dina daugaizki ikuste, baina iritzaian egiten dela etzakina liluratik esan edo etzakina gehiagizko ahal batetik ere gizakiak ekosistema bat suntxitu badu. Etzagon inetzat inungo soluzio magikorik landare hauek berpiztuta ez. Hau da, hor klima duen aldatu egin dena eta suntxiketa gizakiak egin din ekosistema horrena. Orduan, landare hau berpiztu eta 40 lorontzitan lortu galtzea eta berriroan landatzeak ez din inungo zentzurik gizakiak jarraituko badu berriz ere inguru horretan halako tratu txarra ematen inguruari. Niretzat absurdo bat duen planteamendua berez, ez? Niretzat polita izango uken benetan lortzea ekosistema hori lehen goratzea, baino baldintza guztietan. Bere mantenuan da bere izaeran, baino ez ditu narutzago joaten. Eta akatsa hortik zatorren eretzat. Gizakiak nahi din berriz jainkotxo bat izatera jolastu, ez? Hau da, lehenengo suntxitu eta gero nik gai naiz hauek berpizteko, baina ez din kontuan hartzen, berpiztea ez dela nahikoa, dela berpizte hori gero bideragarri izan behar dula, eta landare horrek bizi beharko lukela suntsitutako ark bezala esen mendeetan zehar. Eta arutzagoko bigarren pauso hori hemen albistean ez din inork aipatu ere egiten. Orduan irutzaian kritika bat egin beharra dagoela. Partxe bat, jartzea litzakela nola partxe badun, etza fantasia badun, ez? Hau da, hainbat eremu basamurtutzen ari baldin bagara, eta landareak hor akabatu baldin badia, edo suntsitu baldin baditugu, euri azidoagatik, edo gu geu basamortu bihurtu ditugulako, hor berriro landatzeakin ez goazten inora, ez ditun da biziko, ez? Orduan kontua zer du, herbariotatik bizi berritzen segulako aleginain da berriro ipinian. Hemen kontzeptu badun, eta netzat kuriosoa dun, ez? Adibide jartzen dine duela 2000 urte desagertutako palmera bat, ez? Datilak ematen zituen palmera bat. Beira, zenbat palmera daude datilak ematen dituztenak eta datil ezberdinak, ez? Ez duen sekulako aberastasun bat ere, esaten baldin badian, ez 200 barietate eta dena galduri. Bale. Bitxikeritan entretenitzen ari ditun. Eta kontzeptua oso deigarria duen desextingir aipatzen dine behaiek. Piskat oksimoron badun, ez? Bai. Oksimorona bi hitzekin izaten du, baina estingituta, desagertuta, agortuta dagoena. Den, galdua, hau gaitu nahi euskeaz nola da, ez? Galdu egin da hori dere ez da bai dagarria den, galdu egin dugu, galdu arazi dugu. Galdu arazi, hori. Bai, hori netza zehaztu behar du, pixka findu espresioa. Orduan, galdu desagertu, agortu baldin bada, zer, aurretik desjarri eta nahikoa da, ez? Jolas hori polita duen, gu lagun artean egiten dinagu pelikula bat nahi badun berriz ikusi, ez? Bai. Nahi dun ikusi gabe egon ainona delako desikusi. Zerbait jandun eta nahiko unake berriz bizi desjan. Ibiltzen dinagu jolas hori. Desikasi adibidez nahiko barneratu zion. Eta erabilia, Bai. Baina, karo, hemen desgaldu adibidez oso gogorra gelditzen du. Merke, goza galdu bada, edo agortu, edo desagertu bada. Eta desil? Bai, desil, eske hortara guaztin. Karo, asuntua zer da hemen, gaia zer da, beraiek planteatzen dutena, espezie bakoitzaren barruan, bereziki evoluzioan zerbait berezia eman badu, ez? Boiek biziaraztea. Hau da, linaje bat baldin badago galtzorian, olako bat biziaraztea. Eta nahi intentzio ona iruditzen zaidan,
diversia genetikoa mantentzeko eta, bueno, balio anistasunari begira, ez? Eta horiek medio horretan modu kontrolatuan sartzea, baina favorez medio ere zaindu, ez Joan, berriro aurreko jarrera berberakin hori suntsitzera. Orduan, hemen niretzat politena duen, eztabaida, kazetariak ekartzen duen eztabaida dela, landare hauek potentzialki, hilda dauden landare hauek potentzialki bizirik daudela. Limboan. Zer duna? Hori duen limboa, ez? Bai, eta gero extinct kontzeptua, landarea galdua dago, extingitua dago, ez du existitzen, desagertua dago, baina aldi berean hori esatea zeagon azken alea hil denian, eta besterik ez dagoenean. Baina azken aleetako bat, herbario batean baldin badago, orain ari ditun bere izten desaten ez extinct desagertua hilda dago naturan, baina ez herbarioan. Osea, dago landaren ospitalean. Etxakina, hau zer duen ospitala... Herbarioa landaren ospitala, uzia... Uzi hori don. Edo zaintza paliatibuen unitatea. Hori bihurtu dinagu, ez? Orduan hemen, kontzeptua duen, fisika kuantikoan ez gaitu, ni hau azaltzeko gai ez nau, baina Schrödingerren katuaren gixaga, ez? Landare hauek momentu honetan, espezie hauei Schrödingerren espeziak deitzen zaiene, une hauetan, eta duen, guk ez dakigu oso ziurrez, landare hau, hazi hau, bidaragarria dan, edo ez dakigu biziri dagon, edo hilda dagon, katu famatua bezala, orduan guazen kontzeptu hori erabiltzea. Onarte gaurko filosofia atala. Menda bikoitza, 2 astelenean behin argia.eusen. Azeri buztana edo luki buztanaren erabilera, izango da gaurko gomendioa, gaurko aholkua, izan ere udazkenean, epe motzetan, epe motzetaz ari garenean, badira, 9 egun, 2 aste, gehien ez esan dezagun hilabete, ez? Eta hilabete zaratago askok 40 egun esango dute, baina 40 egunean udazkenean hartu ezkero etenaldi bat egin beharko genuke nire iritziz hilabetekoa edo. Izan litekelako gorputzean mineral oreka hausteko adinakoa. Orduan, infusioa aipatzen dugunean, beti sendabelar lehorraz ari gara, sendabelarra orain haundia daukagu, esan hori da belaunetik gora izan beharko lukeela, eta txortena ikusten zaio beltz-beltza une hontan, orduan mineraletan oso aberatsa duen momentu bada, eta aurreneko izotzak egiten dituenean, ja galdu egingo zaigu, urrengo udaberrian berriro sortu arte. Orduan, hau moztu eta kartoi gainean, izar edo maindire gainean lehortzea, norberak, Euskal Herrian hainbeste izan da, ideia oso ona da. Are gehiago, inguruan iturri gorriak baldin baditugu edo burdin iturriak. Landarea hor askotan sortu egiten dalako berez, eta landare hori oso indartsua genukelako, mineraletan. Orduan, ikusten dugu, infusioa 250 mililitro urekin egin da, ura irakin da, 2 koilaraka da ipinita landare lehorrarenak, eta hau azpimarratu egiten dut, landare freskoa, benetan arriskutsua izan litekelako, kasu honetan. Orduan, infusio hori goizean baraurik edan da, tensioa ondo duenarentzat ondo, tensioa altua duenak eta botika duenak begiratu dezala, ingo diolako eragina horrekin, botikarekin. Nik oherakoan ez du inoiz gomendatzen, txixa inaraziko duelako eta hortara jeikitzeak ez dugu grazirik egiten. Baina, infusio bakarrarekin egin dezakegu tratamendu majo bat, udazkenean 9 bat egunean jarraian. Eta kontuan izan da, nahi bat baino gehiago esan didate, edaten duen infusioaren 2 alako ur edatea, kontzientzia hori hartzea. Eta zenbait pertsonak 2 alako ez 3 alako. Orduan, 250ko infusioa bada, 500 ur edo 750 ur edatea, infusio hori hartzen nahi naizen epean. Lehen esan duguna, ez? Hau litzake likido atxikimendua, udazkenean indartzeko, ileak, askozalak... Oidun, hortzak ere bai. Orduan ikusten dinago
netzat interesgarria duen likido gehiagizkoa pilatua dagoenean, eta baita ere izerdia. Badago lako pertsona mota bat likidoa txikipena duenean izerdia eta azal ezea izateko joera duena, eta askotan azal ezea edo sarri kanporatzen den izerdi bat, ez? Edo ondo lehortzen ez den azal bat onjoak sortzeko leku bat izaten duen. Orduan honek onjoak ere kendu egiten dizkin, onjoak akabatzeko, garbitzeko oso modu ona duen, eta barruan ere askotan hauan bertan izan aldizkinagu onjoak eta gure genitaletan, orduan, garbitzaile ona dun maila hontan. Askorentzat interesgarria duen ikustea, artikulazioetako mina, artikulazioetako giltzauretako antura hori gutxitu egiten diela, orduan minak gutxitzen dizkiela. Hau ez duna analgesikoa, baina likidoa txikipen hori giltzaduretan baldin badago, askotan hori gutxitzeko gai dun. Eta guk ez dizkinagu relazionatzen, baina igual lepoko mina izatea daukan hori likidoa txikipenagatik. Bai. Izan litekelako, vertebra arteko likido pilaketa bat, eta hau berez drenatzaile badun. Eta drenatzaileak hartzen ditunanean hori txixan bidez botako duen, eta gorputza harinago nabaritzen duen, ez? Orduan, argaltze dietatan ere, seran likidoa galtzen denean, asko kartzen dine hau, eta neurriz kanpo nere iritziz, egunean bita ere infusio, azkarrago argaltzeko. Badinago, ez? Lehen komentatu duna joera hori, gauzak azkar nahi izatearena, orduan pentsatu kantitatea igota efektuare handitu egingo dela. Hemen hobea dun, hilabete hontan hasi, egin berriro azaroan, egin berriro abenduan. Eta guztira izan ditzezela adibidez 21 egun, ez? 9 biderriru, hilabete bakoitzean 9 egunean egin, eta hori oso tamaina politia dun tratamendu hau egiteko. Eta gero nik etzionat berez erabateko garrantzia bai baduelako, baina ez dina lotzen askontzat hilberan inbeharrako zerbait dun. Likido atxikitako likidoak edo gorputzetik kendu nahi ditugun elementuak, hilberan egitea, 9 urren hori. Orduan hau aurdunaldian ezin duen, epe luzean ere ez, hainbat botika baldin badaude bihotzerako eta ere lehenengo informatu. Eta gero, jende askorentzat, urdailerako dun bereziki gogorra, baliteke bihotzerrea eragitea. Minerala urdailean izan ziteken askontzat arazoa, sentibera badu urdaila. Kasu horietan, malba edo plantainarekin nahastu, kopuru berean, eta arazo hori horrela saiestu egingo dinagu. Ondo iruditzen bazain, gaurkoa hementxe utziko dinagu, gogorarazi hemendik 2 astera itzuliko garela berriro beste asteko sendabelar batekin, beste filosofatzeko beste gairen batekin, eta idatzi nahi diguenak, mendabikoitza bilduargia.eusera idatz diezagula. Oso ondo deneritz, urren arte. Urren arte, Garbine. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.